Osaba ikaslean. Eta osaba. Nor izan zuen osaba? A ber, esan. Trueba. Trueba forala. Forala. Izena zelan zen? Antonio. Antonio Trueba. Hiru seme alaba zen arek. Eta bano bizi ginen akarraz. Eta Zigor ere jotzen eban, ez da? Bai. Ez, tio patxi gehiago. Bai, baina bera pe bai. Zerikara jo niño ono bizu baina zen. Baina ere euki ban 3 urtien eta beste bat euki ban. Baina 11 urte zituen Truebak. Kartzelan. Kartzelan. Bai. Baina gure etxe fabrikan bigarren egon Bilbora eroen banko ikusi zen. Gerra denboran ez zien mobilizau, enpresak. Euskaldunan. Euskaldunan egon zan bigarrien. Eta gero Eta Bilbon senide geuk esan da. Bai, han egon bera. Eta gero zabaldu bain hemen, Ortizek. Ortiz Zaratek abisa egin zien. Ze bera tornero maristetan ikasi zuten. Eta tornero etorri zan. Da orduko ja bigarrien hasi gero, etorri ginen. Orduan, Antonio Trueba egon zan 11 urte 11 urte. 11 urte. No, gogoratzen duzu zen kartzelatan? Burgosen hasi. Gehienak Burgosen bizi izan, tio Patxik eta berak. Eta urtea bani, ja, claro, urtien. Gero ere bain, trabajadoritan egon zan. Hor Bilbo aldien bizi zen. Balko Bilbo zen gero, jeban, Bai, no. preso egoera. Bai, preso egoera. Eta Patxi gero zuen osaba izango zana. Bai, gero barriro Are, bai. bost, ere zituen hiru urte pentsa edo zer eta balarek pena de muerteaz. Eta gero beste bi ere, ba, claro, gero beste berriak egon zan kartzelan, eh. Ere xeko Donostian egon zien, lehenengo. Esan zien ez etorteko badezpada. Emakume zean zien batzuk ikuetu. Bat ematek ez zien, ba... Oh, Eta nun egon ziren? Donostian. Egon ziren horietan erdian bien, egon ziren. Biarrien egon ziren. Eta gero ja etorri ziren hona, bizi. Eta joan ginen eta etxera ondo. Eta orduan, harrerarik edo rezibimentu berezirik eduki zuten zuen izekoak etorri zirenien edo? Hombre, gure nahi zen. Baina, xeko... Zuena ez, niño. Baina gure amai bai, Isabel ama patixotik entzuala, bai, jende zan osaba venido. Bai, hori bai. Da, eurek lapurretan nire gure amaik ez ikuste ben honen abrigu gixen da eroskeke. Da makina. Euren alabiendako, alabien arropak. eta bai jende zan osaba venido. Kale barrera joan ginen. Gero Andra Ba, gero gure amai bai atentzio ditutzen, Guardia Zibil. Kuartela hauen alboen. Claro, komentuko lien. Bai, Prozesio baten. Prozesio baten, ba, farolak ipini gure amak zozoretik balakoen. Da, ez hau zen, zerak, Bandera kapitana edo, eta osama, ba, zera, nazionalista, kolori gero. Eh? Morau esan, Morau esan. Republikano pilo bat ez da ez, ez. Da beste behin, ba, bandera bi ipini bizi zela. Batek allá barrire eta beste komentuko aretara ze alde bizetara Alde bizetara eukien partia. Ah, bueno, itzan erosi beste hauek en bandere, batek nukenek, pues. Nazionala. Hombre, claro. Jaixetan. Baina beste... Obligatorio esan prozesioetan ipintzie bandera nazionala kaja hori egingo dabe. Ipini egiten ziren. Bandera nazionala.